Sí, sí, lo he visto, lo he visto. Muchas gracias. ¿Qué vas a decir, Javi? Pues lo que ha ocurrido, El accidente. que no sé qué te estaba ¿Ve? haciendo señas. ¿Pero tú nos ves? ¿Ya? Vale. No, o sea, yo solo te veo Ángel. Ángel. y Ángel. Ángel. Vale. Bueno, Arratsaldeon. ¡Hola! Bueno, como podéis ver, Ikusten duzuenez, Uriolek ezin izan du gaur hemen egon. Uste dugu Bartzelonan dagoela, baina ez gaude ziur. Bai, Bartzelonan dago, kuadrori nik oparitu niolako eta bere etxean dagoelako hori. Zuk margotu altzen nuen, ez, bere argazki bat da, bere agertzen den argazki bat, berak zeukena. Hasi gara pasaizoa kontatzen dagoeneko. Erakutsi zidan argazkia oso gustuko izan nuen, eta arte departamentoak egin zuen, eta Javierren pertsonaiaren kuadro bat da. Ez da esan dezaket, bai bere etxean dagoela. Tira, hortxe utziko dugu ezin izan du etorri, eta gaur hain zuzen autofikzioaz eta pertsonaia hori nola ezur mamitu aipatuko genuen. Eta hortxe ironia, ezur mamitzea esarituta, digitalean hariko bai gara. Dena den, hain langile finak direnez, ziur nago naino iritsiko zaigula bere presentzia. etorriak beste zinemagileen arteko elkarrezketen beste atal batera. Hau, Donostiako Zinemaldiak, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Koldo Mitxelena Kulturguneari esker daukagu gurean. Eta gaur Jo Adicto telesailari buruz arituko gara. Interpretación de una autoficción da lelopea, eta, bueno, lelopean arituko gara. Edo, bueno, autofikzio baten gorpuzketa, lo que decíamos de la encarnación. Hortaz, ari ginen ezurban mitzeaz eta gorpuzteaz eta gaur ez da posible izango guztiz. Zuzenean aurkeztu egingo ditut gure gonbidatuak, Uriolekin hasi behar nuen, baina ezur haragizko gure gonbidatuarekin hasiko naiz. Javier Giner daukagu, idazlea, sortzailea, gidoilaria, eta azken finean Jo Adicto liburuaren idazlea da. Liburu horretan dago telesaila oinarrituta, eta liburua gomendatu nahiko nioke telesaila ikusi duen eta gustuko izan duen orori. Izan ere material asko eta asko liburuan gelditu da. Gero nahi baduzu apur bat sakonduko dugu honetan. Baina gaia interesatu zaizue, zalantzarik ez izan, gauza asko dagoela oraindik topatzeko liburuan. Uste dut Uriol Pla aurkez dezakegula. Benvingut esan behar nuen, baina hemen ez zaudenez, uste dut nahikoa dela bona tarda esatea. Arratsalde on guztioi. Onaino heltzen da nire euskera. Baina horrengo batean gehiago. Barkatu gaur hemen egon ezin izatea, ez da lehen gora berak beti nirekin datoz, nik arazoak ditut, oro har. Javik esan dit beste gauza batzuetan naizela ona, eta ez kezkatzeko. Baina tira, plazerra da hemen egon ahal izatea, naiz eta burrunetik izan. Eskerrik asko dena den. Labur aurkeztuko ditut gonbidatuak. Oriol Pla oso aurpegi ezaguna da, ziur telesaila ikusi duzuela guztiok, baina duela gutxi Girasoles Silvestres filmean ikusi dugu, Salve Marian ere bai, duela pare bat aste ikusi nuenean eta benetan txonditu egin ninduen film bat da. Eta kreaturan ere ikusi genuen zinemaldiko ekitaldietan egon zen, eta ekitaldi horietan bideo batzuk ere erakutsi zituzten filmaren protagonistak eta Uriolek pertsonaiak sortzeko prozesuan nola landu zuten erakusten zuena. Eta ez dakit kasu honetan ere halako lanik egin duzun, Uriol, edo guztiz lan ezberdinak izan diren. Kreaturan ikusi ahal izan genuen nola egiten zenuen lan, azken finean pertsonaia sortzeko, eraikitzeko. Eta esaten nuen agian kasu honetan pertsonaia sortzeko prozesua oso bestelako izan dela. Bai, erabat ezberdina izan da.
lehen aldiz gertatu zait pertsona bat, egiazko pertsona bat, ba, antzeztu beharra eta bere rola hartu beharra, eta duela 15 urte bizitako zerbaitan oinarrituta dago, baina Javirekin oso ondo ulertu nuen, zer egin behar nuen, eta bizio zoragarri bat izan genuen hasieran, oso gauza oinarrizkoak jarri genituen mahai gainean, eta biok oso garbi geneukan, hau egiteko modu bakarra zela, gauza guztiak mahai gainean jartzea eta umilek izatea, eskuzabalak izatea eta zintzoak izatea. Horixe zen bide bakarra. Eta esango nuke hori oso lan oinarri emankorra izan zela eta halaxe sentitu genuen hasieratik. Hasieratik harreman pertsonal bat egon zen, presentzia eta lehentasun handia hartzen zuena. Gehiago zehaztu aurretik, Javi, jakin nahiko nuke zergatik aukeratu zenuen Uriol Javi Giner perfektua izateko? Zergatik ba mundu guztiak ez esan zidalako. Ez genuen elkar ezagutzen, egia esan lagun komun asko genituen, mundu honetakoak, eta nik jarraitu nion aurretik ere, beti gauza bera kontatzen dut, baina oso gogoan daukat Agusti Bilarongak Madrilen bizi nintzenean Inserta Gloriaren estrainaldira gonbidatu ninduela, ikustera joan nintzen, eta gogoan daukat Uri ikusi nuela pantailan eta pentsatu nun arraiotik atera da pertsona hau. Sekulako epifania sentitu nuen. Pantailan ikusi dudan hori ez dut lehenago ikusi. Victoria Abrilekin gertatu zitzaidan, Kandela Peñarekin. Tira nondik antzezten duten, nondik begiratzen duten, nondik hurbiltzen diren oso ezberdina da, eta ez dut inoiz sekulako horrelako ezer ikusi, benetan hipnotizatu egiten hau honek. Hori pentsatu nuen, eta Urioli gero ere jarraitu egin nion, bere ibilbidea jarraitu nuen, bai antzeslanetan, bai zineman, eta beti iruditzen zitzaidan harrigarria, interesgarria, eta deigarria. Eta banuen errezeloa ondo konponduko ginela, eta ondo ulertuko genuela elkar. Nik aktore hirukote bat neukan buruan nire rol hori antzesteko, eta horietako bat zen Uriol hain zuzen. Aktore asko ikusi nituen hasieran eta azken eta hiru horiek azkenerako utzi nituen. Pentsatuz bestela horiek funtzionatzen ez bazuten ez nuela B planik izango. Eta gero denborak aurrera egina ahala, hiru horietara jo nuen eta Uriolekin hasi nintzen. Uriolek proba bat egin zuen eta benetan senezkoa izan zen. Senetik sentitu nuen bera zela egokiena. Zerbait ikusi nuen, gero zehaztuko dut agian, baina bazuen zerbait begirada kentzea eragozten zidana. Zerbait ikusi zuen berea, barkatu, zeurea, beregan. Tira, ez, baina bera ilapaindegi batera joan zen, eta nire bibotea jartzeko eskatu zuen apaindegian, eta hilea ere bai. Tira, konfiantzan gaudenez kontatu egingo dut. Nik bere hurbileko pertsona bati deitu nion, proba egin aurretik, eta esan nion nahizu. Hau bidaliko diot Uriri, konta iezaiozu nor naizen, nondik natorren. Eta pentsatu nuen, tira, 30 proiektu izango zituela mahai gainean, eta ez nuen izan nahi, 30garrena. Kontatu nahi nion, nondik netorren, eta zertzen hau, eta pertsona horrek harremanetan jarri gintuen. Jonas Truebaren estreinaldian ezagutu nuen Uriol hain zuzen, eta hor dagoeneko egon zen txinparta moduko bat.
ez kalitateari dagokionez bereziki, baina iruditu zitzaidan genuela zera bat, oso hizkera antzekoa edo lenguaia antzekoa gauza askotan. Bai, ezta? Tira, biok ginen txundituta eta biek ginen emozionatuta, liluratuta eta pilotua irakurri zuen lehenik eta eskatu nion mesedez proba bat egiteko. Proba hartan, bibotenik bezala jarri zuen, eta bitxia den arren Elena Martinek eman zion erantzuna proba horretan, kreaturaren zuzendariak, eta uriri esan nion proba ez zela bereziki ona, eta azalduko dut. Separata, huts batekin nik uste pertsonaia eraikiko zuela horik. Bere planteatu zuena nik nahi nuenetik urrun zegoen alegia, baina jolasteko zeukan modua, hitzak moldatzeko zuen era, eta hainbat emozio transmititzeko gaitasun hori, eta daukan gauza zoragarri hori, hau da, zera bat, malabarista bat ikustea bezala zenez, benetan harrapatu egin ninduen, eta bazegoen zerbait zoragarria. Proba separata bat zen, 5 minutu ingurukoa, baina benetan ezin nuen begirada pantailatik kendu. Eta hainbesteraino zen horrelakoa, kontua, plataformara deitu nuela eta esan niola listo, badaukagu protagonista, eta bideo baten bitartez izan zen, eta orduantxe arratsalde hortan bertan deitu nion eta esan nion papera zuela da. Beste 3 neuzkan buruan eta beste 2 ez ziren proba egitera ere heldu. Zu zerk eraman zintuen egin nahi zenuen pertsonaia bat zela jakitera. Oso gauza senezkoa izan zen hau ere. Tira, ez dauka arrazoimenarekin edo analisiarekin zer ikusirik, energiarekin lotutako zerbait da. Ezagutu nuen Javi eta denak funtzionatzen zuen. Ni Frantzian nengoen Suitzatik gertu, Guillermo Bakerrekin, Guillermo segulako dantzaria da, espainiarra, andaluza, eta liburua irakurtzen ari zen bera, Jo Adicto. Bartzelonatik bidaiatzen ari ginen, trenetan, eta benetan harrapatu egin zuen liburu horrek zoragarria iruditzen zitzaion, eta Javier Giner ezagutzen nuen galdetzen zidan, eta nik ezetz. Eta beti liburu arrai horrekin zebilen, baina biran ginenez, egunero egoten nintzen berarekin. Irakurtzeko eman zidan liburua, eta zatitxo bat irakurri nuen, lehen kapituluaren amaiera hain zuzen. Eta ni ere harrapatuta gelditu nintzen, Guillermo grein handiz kontatu zidan liburua gustatu zitzaiola, eta hainbat proiektu nituela, separata hau iritsi zitzaidan. Eta bere garaian ez nintzen ondo enteratu zertan zen, baina halako baten gogoratu nintzen, zertzen, eta nire ordezkariari, nire errepresentantari esan nion benetan egin nahi nuela. Gero Javi ezagutu nuen eta sekulako energia eta grina ikusi nuen zine hartan, aipatu duen zinema hartan, eta begira eta energia partekatu genuen. Tira, eta iruditu zitzaidan tribu berekoak ginela iaia. Une horretan ez dituen gauza asko planteatu eta konfiantza bete-betean neukan. Denbora atera, Javik planteatu zian, etzekiela berak zuzendari ona edo txarra zen. Eta nik neuk ere ez, baina bazen zerbait oso ondo funtzionatzen zuena, oso intuitiboa zena eta sinkronizatu egin gintuena. Lan egiten ari zinatenean nola heldu zineten gero pantailan ikusi dugun Javi Giner horretara. Badakigu horrelakoetan norbaitek pertsona erreal bat antzezten duenean, edo pertsona erreal batena egiten duenean, zaila dela karikaturan ez erortzea, zaila dela oso modu errealistan egitea, eta uste du oso ondo orekatu duzuela hori, Javi oso gustuko dugu, baina zure Javi, zure Javik badu zerbait. Uri, zuk ekingo diozu? Ez, hasi zu.
aipatu du berak, eta lehen elkarrizketa bat izan genuen etxean, lehen txinpartea izan zen. Klaketari eragin aurretik urtebete eman genuen lanean. Urtebete horretan, garbi dago entseguak egin genituela, ohiko entseguak esan dezagun, elkarrizketak, jolasak, baina urte horren parte handi bat elkarren lagun egitea izan zen, pasiatzera joatea, zinemara joatea elkarrekin, nik erabat iriken nizkion nire bizitzaren ateak, eta esaterako Uriolek nire psikologoa ezagutu du, eta planetan ez dago inor, Uri ez besterik, nire psikologoarenean egon denik eta nire inguruko galderak egin dizkionik. Eta egon zen oso lurralde emankorra bihurtu zen elkarrizketa bat, oso oinarrizkoa. Eta han planteatu genituen gero pertsonaia eraikitzeko zutabeak. Niretzat oso garrantzitsua zen, eta elkarrizketa horretan esan nion, ez saiatzeko ni imitatzen. Ni ez naiz pertsonaia publiko bat, ez naiz Isabel Díaz Ayuso. Zergatik adibide hori. Nik Freddie Mercury pentsatu dut, baina tira, nik norbait zurruna pentsatu dut. Badituzu beste adibide batzuk, Freddie Mercury bezalakoa, ez? Tira, keinu asko egiten duen norbaitengan pentsatu dut, eta Isabel Díaz Ayuso etorri zait, ez dakit. Tira, esan nahi dudana da, hasiera-hasieratik kenduna izan niola karga hori, ni ez imitatzen saiatzea zen nire helburua. Eta esaldi gako bat esan nion, pantailako Javier Giner, zure eta nire arteko aurra izan beharko litzateke, aurrak izateko gaitasuna izango bagenu. Nik esan nion jantzeko mesedez. Jarrai dezagun irakurtzen mesedez. Beste gauza bat ere esan zidan Javierrek. Seri ginen eta interpretazioaz hitz egiten hasi ginen. Lan egiteko lenguaiaz. Eta oso ziur esan zidan, oso serio. Zuk eneagramarekin lan egiten duzu? Eta esan nionik ez, eta esan zidan perfectos, ez baitut jasan ere egiten. Tira, mai gainera atera duzunez, badaude aktoreak eneagramarekin lan egiten dutenak, eta benetan oso urduri jartzen dute. Bai, baina elkarrizketa horretan egon zen zerbait oso polita. Izan ere zenez, oso era intuitiboan gertatu zen gauza bat. Eta ez zaio gustatzen nik hau esatea, baina esan egin gautegia baita. Beti ari da Uriol nire eskuzabaltasunaz eta irekitasunaz. Baina telesailak ez litzateke zutik egongo, ez balitz izango, Uriolek ere sekulako eskuzabaltasun eta irekitasuna izan zuelako aktore moduan. Eta oso polita da, oso ederra da hau. Izan ere oso bizi gogoratzen dut berriketan ibili ginela, bizpahiru orduz, ostiral batez, eta elkarrizketa izan zen nik horrela egiten dut lan, nola egiten duzuzuk lan, niri honek balio dit, honek ez, zer iruditzen zaizu hau egitea, beste hori egitea, eta oso elkarrizketa zera izan zen, jerarkia gabea. Hemen etzen egon gauzak nik nahi dudan bezala egingo dira ni zuzendaria naizelako, eta etzen egon ni Uriol plan naiz eta horrela egingo ditut gauzak, baizik eta sekulako humiltasuna. Horixe egon zen. Humiltasun handia egon zen, eta helburua zen hain zuzen dena loratzea. Esango nuke elkarrizketa hori oso fundazionala izan zela, baina guk garai hartan ez genekien. Nik uste une batean edo bestean, prozesuaren uneren batean esaterako perspektiba galtzen bagenuen edo, elkarrizketa hartara itzultzen ginela eta horrela topatzen genuela gure bidea. Bai, noski, hitz egin genuen, aipatu genuen, nola ulertzen genuen guk interpretazioa, aktore lana, eta Javierrek esaten zuen telesaila aktorena zela, aktorek egina, eta gauza asko egiteko aukera emango zuela.
Eta hortxe, hasi ginen berriketan, nola ulertzen genuen aktoreen jolasa, eta nik kontatu nizkion nire teknika fisikoak, eta nire lan egiteko moduak, pailazo teknikak, eta pixka bat nire laneko jatorria nolabait esateko. Elkarri ematen genizkion geure tresnak, eta partekatu genituen gure motorrak eta gure erremintak. Izan ere lan egiteko gogo handia genuen, eta horrek asko eman zigun. Gaur arte, bion arteko espazio sakratu bihurtu zen, eta Javi nolabait nire bizitzako pertsona importante bat bihurtu zen, zeinarekin ez daukadan bat ere sekreturik. Nik bere bizitza guztia ezagutzen nuenez, nik ariketa bera egin behar nuela pentsatu nuen. Elkarrezatu genuen denbora luzez, urte zarra elkarrekin pasatu genuen, eta hortik aurrera oso laguntasun harreman polit bihurtu zen. Antzokietara etortzen zen ni ikustera, familiarekin batzen zen, eta apurka horrelaxe hasi ginen, arian. Entsegu gelan momentu batean zigarro bat erretzen ari ginen, eta gorpuzearen kontzeptua hasi ginen lantzen, bizketan. Izan ere zer da gorpuztea, zer da ezurra mitzea? Lumaz ari ginen, keinu hori ez, baina Javierrek esan zian ahazteko, aterako zela, atera behar bazuen, eta ateratzea derrigorra bazen, alegia. Ez da behin hasi ginen, zer den gorpuztea, zer den ezur mamitzea, eta uste dut horretaz gaudela bereziki harro. Izan ere oso leku propio batetik, hau da nigandik, Uriolen gandik, pertsonaia horrekin nahazteko gaitasuna sentitu dut, eta atera den pertsonaia ez da ez bata ez bestea. Lehen kapituluan esaterako pertsonaiagoa da, baina azkenengoan niago naiz. Ezta pertsonaiak apurka geruzak galtzen ditu. Joko hori gorpuzteko lan egin genuen, eta gauzak poliki moldatu egiten ziren, eta ni neu apurka nahazten hasi nintzen Javierrekin. Gaurkoz oraindik Javiren zenbait gauza gelditu zaizkit nirekin. Zure rola egiteari utzi behar diot. Batzuetan esaten diot, Javierrena egiten ari naiz, eta batzuetan nik neure aitari esaten diot, marikon, zertan zabiltza? Eta benetan nik oso gustuko dut hori izatea nire izaeraren zera bat, bereizgarri bat. Lehen, esan dut pertsonaia seme bat bezalakoa izango zela. Eta Urik eta biok bagenekien ni irudikatzen ninduela pertsonaia horrek, baina Javi Ginerrez hirugarren pertsonan hitz egiten genuen, beste norbait izango balitu zela. Izan ere, ni baldin bazen ere utzi egin zion gero ni izateari. Nik distantzia hori behar bainuen, azken finean bai Uriol zuzentzeko, bai Uriolek lan egin zezan. Seme horretaz ari nintzenean, bion arteko seme posible horretaz. Pertsonaia mantendu egiten da pantailan, eta pantailan dagoena ez da bakarrik nire erraia, eta ez dira bakarrik nire emozioak, baizik eta Uriolek nola bideratzen dituen bereak. Hau da, nola edo hala, Urik aipatu duen nahasketa hori oso lotuta dago kontzeptu horrekin. Bosgarren kapituluko monologo ospetsu hori esaterako. Esango nuke Uriolek eraldatu egiten duela interpretaziotzat jotzen dugun hori.
Uste dut momentu batean Uriolek utzi egiten diola interpretatzeari eta benetan sekuentzia horretan bizi dela. Ez bakarrik pertsonaiaren emozioetatik tiraka, baizik eta bereak ere erabiliz. Hau da, haragi bizitan egotearen sentsazio hori, jende askok telesaila ikustean daukan hori, Uriol ere haragi bizitan zegoelako gertatzen da. Baina horretarako oso aktore eskuzabala behar duzu eta oso sufritua. Nik zuzendari gisa behar dut pertsona horrek sekulako segurtasuna sentitzea eta jakitea zerbait gertatzen bazaio bi besok helduko dutela. Interpretar. Uriolentzat noski esperientzia bizi duena da berak interpretatu behar duen pertsona, eta hori zaila da, zuretzat ere zaila izango zen aktore bat zuzentzea, zu zeu zaren pertsonaia bat zuzentzeko. Hor, norberaren autopertzepzioa dago erdian, ezta? Tan vinculado. Une batean hain ginen sakonean lotuta, ze errodajean ia espain nuen Uriol zuzendu. Filmaketan Urioli oso gauza zehatzak zuzentzen nizkion, oso teknikoak zentzu batean, eta gero klip bat jarriko duzu, eta hortxe esango dizut nik zer esan nion Urioli klip horretan zuzentzeko. Nahi alduzu orain jartzea? Ez. Ez, orain goigoian bainago. Sekuentzia balkoi batean da, norarekin, oso sekuentzia zirraragarria, unkigarria, eta gogoan daukat filmaketan oso zuzenketa teknikoa eman niola. Eta gauza beldurgarriak ere pasatzen zitzaizkigun, barkatu. Batzuetan moztu eta mahaira joaten nintzen, zerbait esatera, ez dakit asmatu egingo dut. Esaldi honetan zergatik ez duzu edalontzia ara mugitzen. Eta ni inguratu ahala, ark esaten zidan, eta esaldian hau mugitzen badut, nik esan behar nion gauza bera esaten zuen, sekulako sinkronizitatea geneukan. Eta sinkronia horrek eta telesailan egiten duenak nik uste interpretazioa ere gainditu egiten duela. Ibilgailu bat bihurtzen da, eskuan daukan guztia erabiltzen duena, bere gorputza eta bere emozioak barne. Gainera filmaketan askotan unkigarria zen ikustea ze puntutaraino egiten zuen jauzia azpian sarerik izan gabe. Ni oso harro sentiarazten ninduen horrek noski. Izan ere, banekien jauzi horrela egiten bazuen, sare bat zegoelako zela. Bai, dena den egia da oso lotuta dagoela gauza askorekin. Bai, apur bat esan nuen horixe da. Informazio horretaz gain, zaintza bat ere bazegoen, karga kentze bat ere bazegoen, lan asko zegoen egiteko, noski, baina bidea lautu egiten zidan, goxatu egiten zidan, erraztu egiten zidan, eta benetan lan zorrotza zen. Muy bien porque lo hicimos como con... Nire ustez oso ondo egin genuen, oso era antolatuan egin genuelako. Oso harreman pertsonal goxoa izan genuen, asko hitz egin genuen, oraindik idatzi gabeko gidoiez, eta gidoi gintzaz. Gidoiak amaitu aurretik hasi zineten antzezten ez, bukatuta zeudenean, baina prestatzen hasi ginenean lehenengo biak bakarrik zeuden idatzita. Beraz, hilabete asko egon ziren, entseguak eta bar, zeinetan oraindik gidoiak idatzi gabe baitzeuden. Baina klaketari eragin genionean, orduan idatzita zeuden gidoi guztiak, bai. Nire ustez, oinarriak oso ondo ezarrita zeuden eta horrek aukera mantzigun gero egin genuen lana egiteko. Dena den, esango nuke produkzioan eta setean Jabik asko zaindu zuela, eta ez Jabik bakarrik, seta pertsonaiaren eskura egotea. Eta nire eskura azken finean langile gisa.
era horretan espazio eta konfiantza egokian neukan niretzat, alderdi profesional eta teknikoan, eta beste hainbat alorretan. Eta aktore gisa ez dira gauza hauek normalean lehentasuna izaten. Bizpahiru toma egiten dira normalean, baina banekien apustua pertsonaia zela eta aktore lana ere bai. Horregatik banekien kamera guzti horren eskura zegoela eta nire bai. Eta hori guztia interpretazioan eta espazio eszenikoan oinarrituta zegoen, hori dena zaindu egin zen. Nik uste hori maisuki islatzen dela pantailan eta maisuki jasotzen duela ikusleak. Dena den, niretzat harrigarria da oraindik pertsonaiaren iturria guztiz eskura duela eta sekulako irisgarritasuna daukala harekiko. Bai eta ez. Jamie Foxx adibidez, Ray Charlesen pelikula egin zuenean, harekin gelditu zen pare bat bider, baina esan zuen ez zuela luzaroan egon nahi berarekin, duela 40 urteko Ray Charlesena egin behar zuelako, eta oraingoa ez zelako garai hartako Ray Charles. Eta 14 urte pasatu dira historia hartatik gaur daño, Javier Ginerren kasuan, baina ni bizitzaren egoeran hurbilago nengoen pertsonaiaren gandik, gaur egungo Javiren gandik baino. Eta hori polita zen, hori dela eta lizentzia batzuk egiteko aukera eman zigun. Eta Javi oso eskuragarria izan zen, azken finean pertsonaiaren inguruko ChatGPT baten modukoa zelako. Aukera nukan galtzeko, zer pentsatzen zuen garai hartan, nola zegoen, eta erantzun egiten zidan noski. Imaginazio eta irudimen eta aktore lan hori horretan guztian, nik Javiren egunerokoak neuzkan, klinikan nire idatzi zituenak, eta nik ere idatzi nituenak telesailean, eta benetan unkigarria zen, oso polita zen lan hori, baina oso lagungarria izan zitzaidan hori, baina nik neuk ere eguneroko bat idaztea ere oso lagungarria izan zitzaidan. Hau da, une batean agian iturri hori edo eredu hori izatea ere oztopagarria izan daiteke, ezta? Lehen ere esan dugu, helburua ez da imitatzea, eta Javi oso informazio iturri ederra zen, baina espazioa eman zidan biok izan gintezen pertsonaiaren iturria. Dena den nik galdetzen nion, zer gertatzen da orain, edo nola gogoratzen zara honetaz. Javik ez zeukan errukirik bere buruarekin, eta hori sekulako maitasun ekintza da. Hasieran gaixotasuna bizi-bizian dago, eta hor garbi ikusten da, edo esan alnion hor morrua zeukala, ez zuela berarengan ez beste inorengan pentsatzen, eta hor gogor jo alnion pertsonaia sortzean. Pertsonaiak hasieran atzerako handia ematen du, eta Javik hor lan benetan maitasunezko bat egiten zuen, gaixotasunarekin, adikzioarekin, gidoia idaztean, eta ariketa hori guztia egitean. Bere buruari baimena ematen zion leku komplikatuetan jartzeko, eta gidoilari ere esaten zien ez errespetatzeko bera. Eta ez izateko tentuz lanean, bestela sortzaileak izatea bera ere oztopatu egingo zielako. Esan duzu pertsonaiak arbuioa sor dezakela, eta hori ere lanketa handia, horrek lanketa handia eskatuko zuen. Ez dakit zer esan nahi duzuen hori aipatzen duzuenean, egia esan. Bideo bat jar dezakegu, telesailaren hasiera, eta esango nuke aspaldi ikusi dudan pertsonaia aurkezpenik latzena dela. Gainera, jakinda benetako pertsona bat dela. Pertsonaiaren eta ikuslearen artean empatia sortu behar da, eta kasu honetan badago oztopo bat.
planteatzen duzuen pertsonaia, hasieran adarjolea da, pailazo bat, arro bat. Jar dezakegu lehen bideoa, mesedez? No sé si tengo que tocar algo. ¿No? Lehen esan duguna, liluragarria iruditzen zait. Kontuan izan da gainera, plataformak gaur egun asko zaintzen ari direla pertsonaia, protagonistak, oso erraz ematen dutela, eta hau korronte kontra joatea da. Hainbat puntu ukitu behar dira hemen. Tira, nondik hasiko naiz? Batetik, ni telesail hau egiten hasi nintzenean, edo telesail hau egitea otu zitzaidanean, hau neurea da, baina nik erantzukizun handia daukat nire historiarekin, baina kanpoan dagoen jende askoren historiarekin ere bai. Eta ni ahalik eta zintzoen izaten saiatuko naiz, eta gauzak izan ziren moduan kontatzen. Adikzioa izateak zer esan nahi duen kontatu ezin banuen, ez nukeen hau egingo. Jo adikto ez da Emily in Paris izango, hori garbi esan nuen, izan ere jo adikto horretarako egiteak ez luke izango inolako zentzurik. Horregatik, apur bat elitista eta arrosko gelditu daitekeen arren, ni benetan urduritzen nau sortzaile moduan, gidoilari moduan edo zuzendari moduan, egiten duguna mundu guztiarentzat izan beharrak. Ez da egia, serie batzuk ez dira niretzako eginak, eta ez da ezer ere pasatzen. Nik ez dakit zehazki zenentzat den jo adikto, baina ez da mundu guztiarentzat. Gogor samarra izango da esango dudan hau, baina lehen kapituluaren helburua da serie horretatik kanporatzea ikusteko, edo hobeto esan da ikustea merezi ez baduzu. Ikusle gisa ez baduzu gaitasun empatikorik, sufritzen ari den norbaiten larruan jartzeko gaitasunik, orduan ez duzu merezi telesailaren gainerako zatia ikustea. Besteak ikusten ikastea da serie honen muina. Uriolek eta biok lehen kapituluan gogor landu genuen hori. Eta nik esan nion, gogor landu genuen pertsonaiaren ekintzak benetan baztergarriak izatea, nardagarriak, lehen esan dugun deskribapen horren merezitzaile bihurtzen zuten ekintzak ziren. Baina telesaila Uriolen begietatik ikusten baduzu, edo beto esan da, Uriolen begietara begiratzen baduzu, min neurrigabea ikusten duzu. Ikusle gisa, ez baduzu min neurrigabe hori ikusten, agian telesaila ez da zuretzat egina. Izan ere zuk lehen kapitulua ikusten duzunean, tira nik ez dut sinisten fikzio ereduen mailean. Succession zoragarria da eta benetan sasikumez bete eta dago. Ez dut uste fikzioak eredugarri edo ereduen maila izan behar duenik. Hasteko, baina hain zuzen, telesail hau gaixotasun baten ingurukoa da. Nik ezin badizut gogor eta gordin erakutsi zer den gaixotasun hori, edo gaixotasun horrek hainbesteko arbuioa sortzen badizu eta ezin baduzu pertsonaia onartu, orduan telesaila ez dago zuretzat egina. Hori esan nahi dut. Hau da, ez duzula ikustean merezi, ez duzulako izango gaitasun empatiko hori. Bestela, telesailean topatuko dituzun guztiak zoroak irudituko zaizkizu, marginalak, eta irudituko zaizu ez duzula ezer ulertzen, ez duzu ulertuko ze gauza gertatzen diren semearen eta aitaren artean, eta beraz irudituko zaizu, edo agian alaxe izango da, ez dela zuretzako telesail bat. Desaktibatu egiten duzu
modu horretan ikusleak pentsatu ahal izatea pertsonaia hori alu bat dela. Izan ere, halaxe deskribatzen delako. Lehen kapitulu horretan, hain zuzen, esango nuke, eta Urik eta biok hitz egin dugu, honako hau. Norarekin daukan klipa, gero ikusiko duguna, bigarren kapituluaren bukaerakoa. Zuk Javier ez duzu ezagutzen, benetako Javier ez duzu ezagutzen, ariketa bigarren kapituluaren amaiera iristen den arte, orduan pitzatzen baita armadura. Ordura arte, Javier oso gaixo dagoen pertsona bada, benetan disimulatzen ari dena inor kontura ez dadin, eta hor, gaixotasunaren gailurrean, bomba atomiko bat heltzen da. Inguruan duen guztia suntsitzen duena. Pertsonaiaren arku hori egin ahal izateko, ikusle gisa hori guztia ere ulertu beharra daukazu. Eta esan gabe doa, argudioa sortzen du, neuri ere sortzen zidan. Lehen kapituluan bekario guztiz fikziozkoa da, baina esango nuke atariko eszena inoiz idatzi dudan eszenarik gogorrena dela. Bai, baina egia da adiktok benetako sasiko megarela gaixo gaudenean. Ez droga besterik ez dago ezetikarik barkatu, ez moralik. Eta adikzioa kontatzea, esanez sukarra daukadala, sindromea daukadalako, tira hori niri ez zitzaidan interesatzen. Gidoilariekin aipatu nuen, eta Uriolekin ere bai, mina eman behar du telesailak. Nola edoala jonkiaren klitxea suntsitu dugu. Esango nuke oraindik ere tabu handia dagoela drogez eta jonkiez modu honetan eta naturaltasun osoz hitz egiteko. Esango nuke gainera, erregistro ugari daudela telesail honetan, une batzuetan komedia hutsa da, nahiz eta gaia oso gogorra den, baina une batez ikus dezakegun mesez balkoiko klip hori, bigarrena uste dut. Hirugarren bideoa da. Visto por lo menos 3 Javieres distintos. Hemen hiru Javier ezberdin behintzat ikusi dira. Deigarria iruditzen zait, ikusi ez dugun bideo hori isiltasun tarte bat dela. Serie honetan, telesail honetan, elkarrizketa asko dago, baina une batzuetan isiltasun guztia dago, isiltasun betea. Jaso dugun kritika bat ez defendatuko naiz. Jende batek esaten du elkarrizketa asko dagoela sailean, baina elkarrizketa asko behar du telesailak. Izan ere, terapia bera, suspertzea bera, sendatzea bera, hitz egitetik sortzen da. Eta gauza bitxi bat ere badago. Azpiteztuaren lan narratiboa desagertu egin zaigun. Desintoxikazio klinika batean ez dago azpitesturik. Izan ere hori egiten dute, ireki egiten zaituzte, barruan dagoena ateratzeko. Eta egunerokoan esaten ez ditugun gauza horiek ateratzeko. Jende asko harritu egin da, pertsonaiek zer gaitasun duten adierazteko, baina horixe da desintoxikazio klinika batean gertatzen dena. Eta beraz, Isla Fidel bat da. Bigarren kapitularen amaiera da, hau, eta Uriolek hor gauza xotxo bat esan diot, eta uste dut historia bat kontatuko duela honien inguruan, banekien bainik. Oso gauza polita gertatu baitzen hemen. Baina nik Uriri esan nion, ikusleak benetako Javierren lehen begikolpea hemen dauka. Sekulako beldurra daukat esaten duen une horretan. Lehen kapituluan eta bigarren kapituluan pertsonaiak gezurretan aritu da, etengabe. Pertsonaiak egiten bata eta bestea eta bata bestearen atzetik. Eta hortxe agertzen da lehen aldiz erreskatatu beharreko Javier. Hausten denean,
lehen aldiz dan norbaitekin zintzoa eta esaten duena. Eta horrela landu genuen. Uriel zer kontatu nahi zenigun, sekuentzia honen inguruan? Ba, bitxia dela, baina sekuentzia hauen entxeatzen ari ginenean, orduan izan nuela klik bat. Bide honetik goaz, pentsatu nuen. Izan ere, elkarrizketa horien guztien ondoren, lehen aipatu ditugun elkarrizketa guztien ostean, gorpuztea hitz egin ondoren, entxegu batean gauza oso polita gertatu zen. Izan ere, ni saiatzen nintzen, bidaia hori nire ganatzen, eta Javier ere bai, biok noski, nahazte hori lortzen saiatzen ginen, eta sekuentzia entxeatzen ari ginela, gogoratu nintzen, sekulako beldurra daukat esan behar nuela. Baina lan horretan, adikzioaz eta pertsonaiaz egiten genuen lan horretan, konturatu nintzen, sekuentzia egitean, antzestean, lotxa handia ematen zidala hori esateak. Baina barruan gertatu zitzaidan, antzesten ari nintzenean, jokatzen ari nintzenean. Esan egin behar nuen, eta lotxatu egin nintzen. Eta pertsonaia azari naiz, Nik neuk, neure burua ikusi nuen, pentsatuz, tira, ikusi egin naute, hankasartu dut, nire burua erakutsi behar dut bai ala bai. Beraz, hor, improvisazio bat egon zen, nola edo ala. Eta bitxia da, gero... Bitxia da, sekuentzia amaitu aurretik, une horretan, entxeatzen ari ginen, lagun bat erreplika ematen ari zitzaidan, eta Javi une batean entxegutik joan egin zen. Eta nik banekien zer gertatzen ari zen, eta nik amaitu egin nuen entxegua. Eta Javi negarrez hasi zen, unkitu egin zen hori ikustean. Eta honen inguruan galdetzean, hain momentu hauskorra ikustean, eta hain lurralde emozionalean sartzean, batez ere Javi, berak gauza eder bat esan zuen. Eta esan zuen hain zuzen, hortxe ikusi dut nik neure burua. Erruki handiz ikusi dut neure burua. Ni ahalik eta ondoen egiten ari nintzen, eta ikusten nituen pertsonaiak une hartan eta Jabik une hartan zituen oztopo eta harri guztiak. Orduan sartu ginen nola edo ala konektatzen genuen lurralde hartan. Guztia lotu zen, bata bestearekin dena lotura izan zuen. Lehen ere esan dut, filmaketetan ez nizkiola zuzenketa handiak egiten. Sekuentzia honetan esaterako, eta sekuentzia hau oso garrantzitsua zen telesailean, filmaketetan ez genituen filmatzean sekulako elkarrizketak izan. Nik gogoan daukat, joan nintzela eta esan niola behar duzun denbora, minutu bat pasatu behar baduzu zalantzan, pasatu minutu bat. Berak behar izan zuena da, ikusi duguna. Planoari eutsi genion, ondo irakurri izateko zer gertatzen ari zen, eta horixe bakarrik esan nion nik uriri. Entxeguetan asko landu zenuten? Bai, oso gauza ederrak egin nituen eta asko gainera. Entxegu mota asko zen. Norarekin adibidez, ez zuten asko entxeatu. Nik ez nuen nahi hori gertatzerik izan ere, errespetu handia diote aktore gisea, elkerri, eta oso interesgarria iruditzen zitzaidan, haiek bakoitza bere kabuz ondo prestatuta egotea, baina zalantzaren parte bat kamera aurrean gertatzea. Elkarrek batak ez jakitea bestea nondik ibiliko zen. Hori islatzea nahi nuen. Bestela taldeko entxeguak eta pila bat egin genituen. Okerrez banago, gogoan daukat, esan zidazula, esan zen idala 5. kapituluan, gurasoekin daukan monologoa, etzela entxeatu, ez da? Ez dago entxeatuta. Gainera,
oso monologo luzea dela. Gogoan duzu Uriol eskatu zen idala entxeatzeko eta nik esan nizula, ez. Denok genekien, esan beharrik gabe ere, horixe zela denetan harribitxia, 10 orrialdeko monologoa. Uriolek noski errespetu handia zion, aktore gisa noski. Eta tarteka, gogoan daukat, egun baten esan zidala, irakurriko dizut monologoa eta nik ezetz esan niola. Eta noiz behinka, esaten zidan naizu monologoa, nik ordea ez nion jaramon askorik egiten. Eta egun baten esan egin nion, tira, monologoa ez dugu, berak esan zidan markatu, monologoa ez dugu entxeatuko. Esan zuen ados, baina azaldu iezadazu zergatik. Nire argudioa izan zen, ez zela monologo bat, baizik eta botaka egitea zela, bizitza ahotik botatzea. Espektazioa sortu nahi nuen, beldurra izatea monologo hori egiteko. Nik esaten nion, irteten deneran ondo egongo da. Izan ere horrelako gauza gertatzen direnean bizitzan, zuk ez daukazu gertatzen ari denaren gainean, bat ere kontrolik. Ez da zerbait garbia, atzera egiten duzu, estropuz egiten duzu, negarrez hasten zara, barre egiten duzu, sekulako leherketa gertatzen da, eta horixe bilatzen nuenik, atleta abia puntuan jarri nahi nuen, pistolari eragin gabe, zezen bati bezala, loturak ezarri nahi nizkion, eta lotuta izan nahi nuen benetan kargatzeko, eta irtetean lehertzeko. Eta hain da gogorra hau, ze seriean, telesailean montatuta dagoen hori, bapatean botatzen baitu berak. Momentu batean, toma bat egiten ari ginen, eta hainbesteko beharra zeukan berak botatzeko, bota egin zuela, eta setean esan zen, ez moztu. Tiroren, hain eder esan dugu, pena ematen didala galdetzeak, pantailan ikusten dugun hori, asko errepikatu behar izan zen duten, edo ez, esango nuke 3 aldiz, 3 toma egin zirela. Bat lanaldiaren amaieran, batean bota zuen hori, lehen planoa batez ere eztabaidaren bukaeran gertatzen da, ni banoa, gero banator, eta orduan hasten da, eta jauzika hasten da. Baina hasieran horixe da. Baina unea zen badator joango da, bota egingo du, ez moztu, horrelako emozioa egontzen momentu horretan. Ez dakit Gerard izan zen, esan zuena, bota egingo du. Eta miura zezen baten parekoa izan zen. Jendean hasita zegoen, dena egingo dugu, bai, ez? Noski, 10 minutuko toma zen. Kamarek ere etzekien nora joan behar nuen, atzera eta aurrera nenbilen ni, lurrera botatzen nuen neure burua. Uste nuen nahita eginikoa zela hau. Ez, zezen bati, hainbat hilabete zeustea bezala zen, eta bapatean askatzea, horixe gertatu zen. Eta beraz, Urik erabaki zuen noiz askatu zen. Koreografia moduko bat egon zen, baina kontatzen ari nahi zen bezala, Ollaipurdia jarri zait. Benetan unkigarria izan zen, erabat. Horrelaxe ateratzen da, gero ateratzen den hori. Lehen esan dudanean, nik sinisten dudala Uriolek nolabait antzezpenetik harago egin zuela, honetaz ari naiz. Uriolek une horretan ez zeukan bere buruaren kontrolik. Pertsonaia bizitzen ari zen horixe ari zen bizitzen. Sekulako urakana barruan. Hain handia, talde guztia pikutera bidali zuela, hau da.
Bideoa botako dugu, monologoarena. Berehala irekiko dugu mikrofonoa, garaiz ez guazelako, hain zuzen larri guazelako denboraz. Azkeneko bideoa dela uste dut. Monologoaren amaiera da. 5. kapitulua. Decide algo. Esan zerbait mesedez. Entzuten da, ezta? Bai. Beno, zorionak, Uriol. Aktoreen elkartearena nire etxean dago, bide batez. Azkenean ez ditut sariak eta aurkeztu, konexioaren kontu honekin, baina barkatu, hauxe esan nahi dut. Kontuan izan, zu zerbaiten gainean ari zarela lanean, eta honen guztiaren atzean dagoena, hainbat hilabeteko lana da. Lana dela, alegia. Ez monologoari emanak, baina hilabete horietan guztietan, energia hori guztia kargatu egin da. Izeberga nolabait esateko, horixe da ateratzen den hori, Uriolek bazeukan orduan. Uriol izaten nion berdin ziola, eta egin beharrekoa edo izan beharrekoa aterako zela eta ondo egongo zela. Ez dakit hemen daukadan liburuxka, baina izebergaz ari zinen, eta monologoa ez genuen entxeatu, hori egia da, baina nik aztertu nuen zergatik eta zertarako esaten nuen monologoko gauza bakoitza. Eta hori oso lotuta zegoen Jabik eta Biok izandako elkarrizketa askorekin, gurasoekin zuen harremanarekin, eta gauza askorekin, gauza askok lur hartzen zuten monologo horretan. Adikzioaren alderdi guztiak hor lotzen ziren. Nik monologoa askotan birpasatzen nuen buruan, askotan errepasatzen nuen, eta testu moduan errepasatzen nuen. Normal pasatzen nuen, buruz, eta buruz gogoratzen nuen, zertarako, zergatik. Elkarrizketa horietan guztietan, esaldiak islatzen ziren, eta esaldietan islatzen ziren, kontrako norantzkoan elkarrizketa guztiak. Hor bazegoen zauri bat, apurka, sakontzen ari zena, elkarrizketa horietan guztietan. Oso lan luzea izan zen, eta nola edo hala, lanaren denbora ez da bakarrik zenbat ordu ematen dituzun lanean, baizik eta zenbat orduz barneratzen den ideia hori. Eta hori lana da eta denbora da noski. Uste dut mikrofonoa zabaltzeko garaia dela, ez dakit inork baduen galderarik. Uste dut ekarri dituan 4 folioetatik galdera bakarra egin dudala. Badakit zenbateraino erraztasuna duzuen hitz egiteko, eta banekin gertatuko zela, eta pena da aurrez aurre egotea biak sekulako interakzioa izaten baitute. Ni filmaketetara ez ninduen egunetan deitzen zidan, eta esaten zidan ni ez negoenetan berak egiten zuela nire lana. Esaten zidan bere energia ez zegoenez, nire energia ez dagoenez, berak betetzen zuela. Zuri ia falta izan zitzaizun, zeure buruaren egitea, ezta? Gauzat esan behar dizut hor zentzu horretan. Mahai gainean jarri zidaten, ofeko ahotsa nirea izatea, eta nik esan nuen nahiago nuela hil. ¿Te hago una consulta? Sí, yo, hola. A mí me gustaría hacer una pregunta. Nik galdera bat egin nahiko nioke bakoitzari. Javier, jakin nahi nuen autofikzioan gidoia sortzean ea zuk mugarik ezarri zen nion zeure buruari, ea autotasun hori benetan mugagabea den edo ez.
Eta Uriol, zuri galdetu nahiko nizuke, monologoaren momentu gogor honez gain, telesailean baituzunez beste momentu gogor batzuk, ea egon zen une bereziki gogorren bat, jakinetzen nuen agian nola atera aurrera eta barrezakit egon zen edo ez, eskerrik asko. Con respecto a la autoficción, Autofikzioari dagokionez, nik bi gauza ditut esateko. Askotan hausnartzen dut, telesailak oso ondo islatzen duela zer den autofikzioa, nire izena duelako, nire bizitza islatzen duelako, baina nire hausnarketa da, niretzat egiaz, ikusentzunezko pieza guztiak eta film guztiak eta telesail guztiak autofikzioa direla nola edo ala. Askotan hitz egin izan dut nik hau Alauda Ruiz Dazuarekin, Kererren inguruan, nik esaten nion Kererretzela bere historia, baina bere ikuspegitik pasatzen zela. Eta Alaudak hori egin izan ez balu, eta esaterako Daniel Kalparsolok egin izan balu, edo beste norbaitek, oso telesail ezberdinak aterako lirateke. Horixe pentsatzen dut nik. Eta egia da errazagoa dela horrelako fikzio batean topatzea autofikzioa, pertsonaia ni naizelako, nire izena dukalako, baina nik esango nuke film guztiak eta telesail guztiak nola edo ala autofikzioa direla. Ezinezkoa da idaztea eta zure bizipenak ez gurutzatzea testu hori. Ezinezkoa da zuzendari lanetan egotea eta zeure emozioak ez pasatzea hortik eta zure zati bat ez jartzea da lan horretan. Ezinezkoa da. Eta esango nuke ez nuela inolako mugarik izan. Aurkakoa esango nuke, hain zuzen. Zenbat eta deserosoago sentitu idaztean, zenbat eta arbuio handiagoa edo beldur handiagoa edo zalantza handiagoa sentitu idaztean, eta zenbat eta gehiago pentsatu oso gaizki geldituko nintzela, orduan eta gehiago joaten nintzen leku horretara. Emozio positiborik edo negatiborik sortzen ez zidan hori guztia, baztertu egiten nuen, iruditzen zitzaidelako, fruitu gabea zela guztiz. Uste nuen ezin nuela telesail bat egin jendeari esateko ez zegoela bakarrik, nik neuk lotxa sentitzen banuen. Adikzioa dutenak, buruko gaixotasuna dutenak, eta abar, nik uste jende horrek guztiak sentitu behar zuela, haietako bat ari zitzaiela hitz egiten, eta horretarako erabat biluztu behar nuen nire burua, eta bai hori sumatzen da, hori gakoetako bat da, zalantzarik gabe. Uriol, telesaileko zer zati izan zaizu gogorren, edo zein izan da zuretzat momentu hori? Filmatzen hasten zarenean beti dago zailtasun bat, nola edo ala filmaketa set bateko performantzaren bila zabiltza, eta hori ez da antzezlan batekoa, kamera bat grabatzen ari da, eta gauza asko aldatzen dira. Niri benetan zaila egin zitzaidan lehen kapituluko eszena bat, Jabik aipatutako bat, atarian gertatzen dena, izan ere ez nuen topatzen leku erosorik, edo hobeto esateko leku nazkagarri hori, ez nuelako barruan bizi leku nazkagarri, nardagarri, baztergarri horri. Benetan gaizki pasatu nuen, izan ere bigarren filmaketa eguna zen, eta mamu askoren kontra egin behar nuen, mundu guztiari erakutsi behar nion, ez zirela nahastu ni aukeratzean, eta zerbait demostratu beharra neukan. Horregatik kosta egin zitzaidan sartzea, ez painekien non nenbilen, nondik nenbilen, eta hala ere aurrera egin nuen, aurrera jarraitu nuen, telesaila aurrera atera zedin, naiz eta nik momentuan pentsatu ez nekiela zertan ari nintzen, eta naiz eta saiatzen nintzen, buruko pentsamendu hori ez azalaratzen, bestela okerragoa izango litzatekelako. Oso eszena konplikatua izan zen niretzat. Gero,
beste hainbat une egon ziren. Izan ere, zeurea ez den energia bat konkistatzea zaila da, benetan merezi duenean. Eta horregatik batzuetan harrokeria bat zegoen, eta espazio hartze bat, nik neure buruari baimentzen ez dio dana. Pentsatzen dudalako zerbait txarra gertatuko zaidala bizitzan, eta hori hartu beharra neukan. Espazioa hartu, arreta handia neureganatu, setean espazio asko hartzea, hori kosta egiten zitzaidan. Eta 3. kapituluan ere amaieran eszena bat ere kostatu zitzaidan. Anaisi barkamena eskatzen diodan eszena, izan ere sartu eta ez nekien nola eskatu barkamena. Harik eta ulertu nuen arte, pertsonaiak berak ere etzekiela, eta horrek lagundu egin zidan. Lagundu egin zidan ulertzen, niri pasatzen ari zitzaidan hori, pertsonaiari ere pasatzen zitzaiola ulertzea. Beste galdera bat? Eszena zehatz baten ingurukoa da galdera. Zinemaldian ikusteko zortea izan nuen, eta uzkurtutak geunden guztiok dantzaldiaren eszena da, dantzaren eszena, eta hor jaso zuen telesailak lehen txalo zaparra da. Bai antzesteko moduagatik, bai idazteko moduagatik, eta bar. Nik garbi neukan idazketaren aldetik elipsi handi bat zegoela. Lehen kapitulo, 2. kapitulo eta 3. kapituloaren artean, tira horien ondoren, elipsi bat dago. 2 bloke bezala dira, bat 2, 3 eta 4, 5. Nik zera nahi nuen. Osatzearen zati batean, nik sentsazio bat neukan, benetan jorratu nuena, eta zen toxikomanoak asko bizi garela buru barnean. Deskonektatu egiten garela gorputzetik, emozioetatik. Ez dugula alegia gorputza sentitzen. Eta horri lotzen badiozu esku artean Uriol Pla daukazula, ziur herrialdeko eta Europako zati handi bateko aktore fisikorik prestatuena dela, egia da, maitea, baizu. Hori kontuan izan da, hori lotzen baduzu beste horrekin, eta gainera lotzen baduzu ni neu oso pertsona intensoa naizela, baina jende ridikuluaren defendatzaile sutsua ere bai, esango nuke nire sendatzearen zati handi bat izan zela, barruan neukan pailazo hori onartzea, eta bitxia da, baina Uriol pailazoa da lanbidez. Hauxe izan zen sekulako katarsia konturatzea, horixe nintzela ni biluzik eta neure isla nire aurrean ikustea, hainbeste beldur, hainbeste zera, harik eta kontrola galtzen duzun arte, hori guztiak lotu egin ziren, kontutxo hori guztiak, eta hortxe amaitu zen. Izan ere niretzat oso garrantzitsua zen katarsia gorputzetik eta gorputzaren bitartez kontatzea. Kritika oso eder bat irakurri nuen, hitz egiten zuena marikoitasunaren defentsa zela, eta zoramenaren defentsa, eta oso polita iruditu zitzaidan benetan. Gainera uste dut, hain zuzen, oso katartikoa dela, telesailaren zati hori, ikusten duzulako pertsonaia bat, zuri egitea gustatuko litzaizuken zerbait egiten, baina muga asko ezartzen diozuna zure buruari egiteko, eta beraz, hori ikustea oso askatzailea da. Tira, hitz egin zuk, Uri, bai, nik ere berretxe egiten dut, barkatu, beste kontutxo bat. Hau horrelaxe da, hil nadila bestela. Deitu egin nion Urioli, eta
Tira, nik ere hau esan behar nuen. Ez, esan entzazuzuk. Ez, egin zuzuk. Ez, esan zuk. Ni idazten ari nintzen, sekuentzia idatzi nuen eta Urioli deitu nion, eta esan nion marikon. Gauza bat idatzi dut hirugarrenaren bukaeran, eta inoiz idatzi dudan gauzarik onena da, hori bai. Sekulako arrakasta izan daiteke, edo sekulako kolpe hartu dezakegu. Eta egia da, sekuentzia horretan horixe zen arriskua. Sekuentzia hori muga-mugan dago. Amildegiaren egi-egian. Baina sekulako kolpe hartu genezakean, Bai, baina testu teatroan eta zineman ez da ohikoa gorputza bakarrik daukaten eszenak idaztea. Benetan niretzat opari bat izan zen zentzu horretan. Hitzetik harago zihoalako gogoan daukat, esan zenidala, ondo ateratzen bazaizu erretiratu egingo garela. Eta ez da gertatu. Oso polita izan zen. Eta koreografia entxeguan lokalean egin genuen, eta arduraduna Guillermo Baker izan zen, zenbait urte lehenago liburua erakutsi zidana. Zirko pantailan zegoena etzela. Pantailan zegoena etzela, hain zuzen liburua idatzi zuena. Gainera iruditu zait oso interesgarria dela zer lan egin den estigmak suntsitzeko eta eztabaida irekitzeko. Horregatik, se ha recibido la serie, ¿no? Igual en... jakin nahiko nuke zer harrera izan duen telesail honek adibidez desintoxikazio kliniketan. Ez dakit Uriolek ere aukera izan zuen horrelako prozesuak pasa zituzten beste pertsona batzuekin hitz egiteko. Tira, begira, egia da gu hunkituta gaudela benetan, telesailak alderdi askotan izan duen harrerarekin. Gu uste genuen telesail ederra geneukala, polita izan zitekeena, baina ez genuen uste halako arrakasta izango zenik. Pentsatzen genuen gainera telesail gogorra zela, komplikatua, eta sekulako harrera izan da, benetan hunkigarria. Badakigu gainera telesailak eta liburuak tira, oraintxe bertan biak erabiltzen ari direla terapietan, kliniketan, ni bi aldiz joan naiz espetxera erabiltzen ari direlako hain zuzen bai liburua bai telesaila, duela pare bat hilabete esaterako. Mezu bat jaso nuen, esaten zidana Gaztela-Mantxako espetxe batean presoak telesaila egokitzen ari zirela eta antzeslan bihurtzen ari zirela haien toxikomania programaren barruan. Beraz, buruko osasunaren profesionalek eta halakoek benetan bedingapena eman digutela eta gainera telesailaren defendatzaile sutsu bihurtu direla. Nik uste izan dela hain zuzen, gauzak diren modukoak direlako telesailean ere, eta diren bezala kontatzen direlako. Azken finean, toxikomania beste gauza askorekin bezala, buruko osasunaren beste gauza askorekin gertatzen den bezala, oso bazterrekoak direla pentsatzen dugu, baina oso hurbil ditugu. Buruko osasuneko profesionalekin gertatzen da, baina Instagrama beteta daukat, jende asko idatzi didalako, esanez, identifikatu ezin zuten zerbait detektatu zutela telesailean. Jende asko ari da desintoxikazio kliniketan sartzen telesaila ikusita gero. Nik esaten nuen lehen,
fikzioak ez zuela bizitzak aldatzeko gaitasunik, baina telesaile honekin horren kontrakoa bizi izan dut hain zuzen. Eta, klaro, fikzioak duen boterea ahazten zaigu ordezkatze boterea duela eta empatia eta errelatua sortzekoa ere bai. Jende asko egongo da ziur telesailera inguratzen dena eta lehen aldiz ikusten duena emakume bat nortasunaren nasmendua duena eta empatia bizitzen duena pertsona horrekin eta nik uste dut zentzu horretan telesaila egin dugun guztiok benetan oso pozik gaudela. Ekarpen bat egin dugula, uste dugulako eta espero dugulako gehiago izango direla etorkizuen. Uste dut Uri era zerbait galdetu diola. Nik zorionez Javi egon zen klinikara joan ahal izan nuen, Anaisekin hitz egin nuen, Anaiz Lopezekin. Eta berrerortzearen inguruko tailer batera joan ahal izan nuen, adiktoekin, eta Javiren lagun batzuekin, dagoeneko suspertuta zeuden batzuekin ere hitz egin ahal izan nuen, eta profesionalekin ere bai bereziki. Analisiaren ikuspegitik hitz egin genuen, eta atzera begira hitz egin genuen, hori benetan zorte handia izan zen. Pare bat liburu irakurri nituen, oso interesgarriak gaiaren inguruan, baina batez ere adikzioetatik osatzaren inguruko profesionalekin hitz egin ahal izan nuen, baina gero barregarria zen Nora Navas eta Uriel Pla zeudelako setean eta Anaiz eta biok ondoan geunden eserita eta Marina Salasen egiten duena handik agertzen zen eta tira, divertigarria zen. Benetako pertsonaiak eta pertsonaiak nahazten zirelako setean. Navasek ere sekulako interpretazioa egiten du, tira, esango nuke aktore guztiek egiten dutela sekulako lana. Amaitu egin behar dugu, ez dakit denborarik badagoen galdera azkar bat egiteko eta erantzun azkarreko galdera bat egiteko, horrelako tximista galdera bat. Nigatik esan alduzu? Ez, Uriolengatik. Kaixo. Zorionak. Behon daizuela telesailagatik, zoragarria iruditzen zait. Harrigarria iruditzen zait, zuek hemen ikustea, zu aurrez aurre, Javi eta Uriol zu ez. Barrenak nahastu dizkit telesailak eta liburua irakurtzen ari naiz orain, markatu, sortea baldin badaukat sinatuko didazu noski. Zaila izan zitzaizun liburua telesail bihurtzea, organikoa izan zen, edo mingarria iruditu zitzaizun gauza batzuk kanpoan uztea telesailean ez direlako sartzen, ez dakit, horixe galdetu nahi nizun. Lehen bizikoz, esan duzun hori guztia saihesteko, pentsatu nuen, hasieran erabaki behar nuela, ez nuela bakarrik egokitu nahi. Hasieran idatzi egin nuen, horren aurretik bizi egin nuen, eta egokitzapena nik neuk bakarrik egin behar banuen, bizitakoaren eta liburu batean idatzitakoaren arteko nahaste borraste moduko bat aterako zela pentsatu nuen. Aitor Gabilan, Albakarba, Jorge eta ni izan ginen, martxan jarri ginenak, eta hiruei esan nien nire begiak izatea behar nuela, eta nire historiatik aldentzen laguntzea behar nuela. Distantzia nahiko hartzeko, gero une batean telesail bat idazten hasi ahal izateko. Ez dakit ondo azaldu dudan. Telesailaren egitura oso garbi zegoen niretzat. Eta zera zen, horrelako Dolce Vita moduko bat. Flashak, etapak, eta guztiek lotuta
osatzea eraikitzen zuten, nolabait hainbat zutabe ziren, osatzearen hainbat zutabe, nolabait adikzioa duen edonork gurutzatzen dituen zutabeak. Baina gero, handik aurrera, nik gidoilarien laguntza baliatzen nuen, lehen esan dudan horregatik. Benetako historiatik aldendu nintzaten. Ni basati xamarra naiz, hori egia da. Banekien nik zerk ez zuen funtzionatzen eta zerk bai. Horrexegatik, zerbaitek funtzionatzen ez zuenean, kanpora, bazioan. Baina, adibidez, xehetasun bat, tontakeria bat. Bosgarren kapituluko monologo ospetsu hori idatzi nuenean aitarengana botatzen dut hori bakarrik. Baina gidoilari batek esan zian oso ondo funtzionatzen du, baina amari ere zerbait esan behar dio. Hor nik Javier Giner moduan nire arazo handiena aita izan zen. Apur bat nire ama izan zen, ama euskaldun santu hori. Baina Albak esan zidan, amak ere zerbait jaso behar zuela. Eta arrazoi zeukan, gauza horietan haiek ematen zidaten gauzak ulertzeko eta aldentzeko adina distantzia. Nik mai gainera nire esperientziak hartzen nuen batez ere, eta beste gauza asko noski, nola edo ala nire sentsibilitatea zelako hortzegoen abarkatu. Dena den, niretzat ezinbestekoa zen telesaila bere horretan zutik gelditzea. Nik bidean gauzak galdu behar banituen ere, tira, nahi zuenak liburua irakurtzea ere, bazuen hortara jotzen nuenik. Pertsonaia asko gelditu dira bidean, beste batzuk Omar Josuren adibidez liburuan ez dago Omarren pertsonaia, garai hartan Kemsexa ez baitzen existitzen, eta nik esan nuen Kemsexa agertu behar zela, nola edo dela. Nire helburua, azken finean, nire helburua ondo esan dudan bezala, zen telesaila, fikzio telesail moduan zutik gelditzea bera bakarrik eta funtzionatzea. Eta telesaila egiaren inguruko ere izatea, ze egia nirea, bai egia kontatzea bizirik jarraitzeko utzi egin behar dugu, amaitu egin behar dugu, noski gauza asko dago mai gainean, baina ez daukagu astirik agur esan aurretik, gogorarazi behar dut 15ean, maiatzaren 15ean, hau da egun horretan izango dela zinegileen arteko hurrengo elkarrizketa. Pedro Martín Calero, zinemagilea eta Juan Tirado, El Llanto filmeko arte zuzendaria izango direla. Azkenen zinemaldian egon zirenak bide batez. Zorionak, behon dizuela, zuen telesailatik, ez da egingo sekuelarik, ez da? Uriol, gracias. Esperamos verte en persona algún día. A ver si vienes en persona. Egunen batean zuzenean etortzen zaren zu, aurrez aurre, tira, ez dago laturik, baina etorriko naiz El Llantorekin, adibidez, ez? 15ean, Me han dicho que os recuerde que, por ejemplo, esan didate gogorazteko, txartelak betetzeko, inkesta bat dira, koldo.